Bueno, ni guste gure aldetik bien aldetik eh, oso partio gona izan du dela, bainate esango nuke nahi ba, bueno, eh, kriston partio indula. Eh, nere uste ez dugu txapelketan indun partio eta bueno, nire gaur nahiko guztu ere ikun eh, defentsan eta ongi, eskuti atetzen zian. Eta bueno, ni guste hasi ere dibuka eraino dominatu, loaz, bainatek errez eh, dominatu partio guztin, eta bueno, bien aldetik gan, ni guste bientzak gore konfiantzartzeko puntu oso importantea, eta ona.